eta gure ez da inolako salbuespen. Egun biko jardunaren ondoan, azken hitzak etxi zaigu. Hala egingo du oraintxe, justo baldin badezue. Josu Gangoiti jauna, Arabako hezkuntza ordezkaria, izango dugu gaur, azken hitz hauen adierazle. Beraz, besterik gabe hitza. Eguerdion guzti hori, bi jardunaldi honi bukaera ematea daukakit eta horretara natorkizue. Dagoeneko bazkaltzeko ordua da, eta oraintxe bertan hitza baino zerbait mamitxoa uste dut eskatzen duela gorputzak, beraz, nire jardun aurretik ere hainbeste hitz entzunda zaudete, baina utziko dezue gauza pare bat 3 minututan azaltzea. Era honetako jardunaldietan, bukaerako azalpenak, ia derrigorrezkoa du zorioneko eta eskerroneko hitz batzuk erabiltzea. Beraz, lehenik eta behin, hori egingo dute neukere. Bihotzez, eskerrak eman guzti hori. Batetik, jardunaldia antolatzeko ardurak eta nekeak izan dituzuen hori. Bestetik, bi egun hauetan, mai honetatik, hizkuntza normalkuntzarako probetxagarri izan daitezken mezuak, ideiak eta proposamenak egiten ausartu zareten guzti hori. Eta azkenik, nola ez, eguneko lan isilean Ulibarri programaren ontziago aurrera daramazula, atzo eta gaur Gasteizera hurbildu zareten guzti hori, zuen lana erraztu eta beraztu dezaken zerbaiten bila. Beraz, mila esker. Pozik nator zuen artera, ilusioa transmitzen duen talde bat osatzen duzuelako, eta programa honek programa hartzen ari den norabidea txalogarria egiten ari zaretelako. Jardunaldian landu dituzuen nahi izate horietara eta izaten nortasun horietara iritsi behar dugu ezinbestean, eskolaren zeregina baliozkoa gertatuko bada. Orain arte, ez ekitena erakusten genien ikaslei. Badirudi baina, bakoitzak dakienaz ohartarazteak ez dakiena erakusteak bestelako garrantzia duela. Ez da nahikoa jakitea. Jakin badakila, hori ere jakin honek egiten jakiteak trebetasunez ohartzea eta aplikatzea eskatzen du. Eskolaren zeregin esparru osoa eskuratzen du ikusmolde honek. Hori baino gehiago ere esan daiteke, gizarte osoaren elkarkidetza moldeak berak ere aldaketak norabide honetan egin beharrean ikusten du. Irakaskuntza munduan dihardugunok, aspaldi samarra ginen ohartzen, eskolari informazioa transmititzeaz gain, gizarteak zerbait gehiago eskatzen ziola, eta arlo guztietan gainera. Seguruenik, gabezi guztien irtenbidea, eskolaren bizkar jarri izan da. Ez da erraza, baina eskolak ikusmolde berri bat behar du erronka haueri aurre egiteko. Uste dut horretarako aukera zabaltzen zaigula gaitasunetan oinarritutako ikaste sistemarekin eta kurrikulum berriarekin. Eta uste dut aukera hori aprobetxatzen jakin behar dugula. Hizkuntzaren normalkuntza oraindik ere modu nabarmenagoan utzi du gizarte honek eskolaren esku. Horregatik, uste dut programa honek, hain zuzen, gaitasunetan oinarritutako ikaste bide horietako pausoak emanak dituela dagoeneko. Ikasteaz gain, erabilerarako aukerak eskaini. Norbere burua gai honetaz ezagutu, besten ezagutu, diagnostikoak, eraldatze saioak eta bar. Eta horren froga nabarmena gaur amaitzen dugun jardunaldiaren mami ausarta, nortasuna eta kultura. Eskerrik asko guzti hori urte guzti hauetan egiten ari zareten aleginagatik, aparteko aleginagatik. Ondo dakit, alegin sendo horren atzean, zuen aldetik jakiteaz gain, nola egiten jakin horretan, gero eta trebatuagoak zeudetela eta gainera nahi duzuela, gogoa duzuela. Eta zuen izatearekin ere,
lotu duzula neurri handi batean zuen lanbidea. Beste baripan berretsi benetan eskerrik asko.